Oso lasai ikusten zaitut. Bai, noski. Arriskutsuak zirela esanez beldurtu nahi ninduzun, leku gogorretatik zetozela. Baina, egin duten gauzarik arriskutsuena da, zuri atzazkalak kritikatu. Bide batez, itzordu askatu dut nireak konpontzeko. Neska muti hauen arazoa aurreiritziak dira. Berez gu bezalakoak dira. Hau oso erraza izango da. Kaixo, Roke. Hau Maitane da, Basakabeko zuzen... Maitane! Zera, klip bat erori zait? Roke, hau Maitane da, Basakabeko zuzendaria. Roke duzu izena, ezta? Ze berezia? Eta izen hori dator... Roke. Roke, jakina. Roke. Eta konta iguzu, zergatik zaude adingaben zentroan? Haserretu egiten nau horretaz hitz egiteak. Bueno, guk hemen ez dugu inor haserretzerik nahi, ez da ezer gertatzen. Zer modu zaude? Haserre. Autoan zorabiatu egin naiz. Eta horrek sumindu egiten nau. Ulertzen zaitut. Autoan ni ere... Bueno, baina hitz egin ezagun gai alaiago batetaz. Ez galdetu zentroko bizimoduaz, ez da zaletasunei buruz ere. Lagunak! Lagunak hitz egin guzu zure herriko lagunei buruz. Nik ez daukat lagunik herrian. Bueno, ez dakit zergatik ez? Maitane, galdera gehiago egin nahi dizkiozu? Eskerrik asko, Roke. Joan zaitezke. Amaitu dugu. Bai, dena, primeran. Galdera bat. Hartuko nauzue. Gorroto dut galtzea. Eta sarretzen naizenean... Hartuta zaude! Eskerrik asko. Ziur? Bai. Ez esan inori, baina zuzara nire favoritoa, pitxin. Ziur zaude? Roke kaimat salaketa dauzka borroka eta liskarretan sartzeagatik. Gutxienez, 2 sudur eta beso bat hautsi izan aleporatu diote. Bueno, baina... Gu orain osorik gaude behintzat?